Usopela, usopela dirudi, bai. Bai, gurasak uribe-kosta nago zineko, borratu dezakezu. Bai? Bai, bai, bai. Vale. A ver. Ala. Gela, gela. Oi! Zoaz txiri-txiri uretara. Kantatu zerbait? Bai, ondo. Pozik edo. Zerro. Zerro. Pozik edo, zer da hori. Au! Ba, ez dakit. Deitzen dit. Mesure matere bialtzen dit, eta dakizu. Baina... Gorka... Beste egel bat? Polita. Lekua. Ba... Urak daukan kolore hau. Zakit, berde... Eta ze kolorekoa zen? Berdea. Gorria. Berdea. Bai. Gorri-gorria. Zure ama? Nongoa zen? Urduli zen. Jaio zen, baina txikitatik bizitzen zen. Bergatik ez du alako berarekin egon nahi. Garazi. Kaixo. Ikusi, kamera nongi ateratzen zara. Begira. Abai. Horrela, gustatzen zaizu. Zure burua da, eh? Ja, berakin. Pertsona aldatzen da, kameran. Bai, asko. Guazen kantatzera. Txiri, txiri, pitxini. Txiri, pitxini. Tiri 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 Zeres. Maite zaitut. Nik zuk ez. Eta nola ditzen zara? Garazi. Bano, pixa itera.
Ikusi bat ziren.